Eguerdion denoi, eskerrik asko antolatzaileei eta baita zuei ere hemen elkartzeko, bilera hau egiteko modua sortzea gatik. Eskerrik asko aurretik aritu diren guztiei. Uste dut denek ere utzi dizkigutela, pentsatzeko eta gogoetatzeko eta hitz egiteko hainbat kontu. Eta eskerrik asko bereziki nik zuei. Aitortu behar du niretzako sekulako plazerra dela 3 emakumezko hauekin hemen egotea. Bakoitzak bere esparrutik gainera hitzarekin, hizkuntzarekin, testualtasunarekin harreman berezia daukala iruditzen zait, beraien esatera ninjoan adierazpide, baina ziur aski izatearekin oso lotuta dago, ez? Hizkuntzarekiko harreman hori. Eta uste dut aproposak direla orain jorratuko dugun, izenburua behintzat polita dauka maiinguruak, ezta? Euskalduntasun onak eta txarrak, naturaltasuna auzitan. Agian bukatutakoan, leheno oraintxe Kikek joko bat proposatu du, nik proposatuko dut beste bat, ez? Ebatz dezagun, ia hemen zein ote den euskaldun ona, zein txarra, alakorik badagoen eta naturaltasuna zertan bilatzen den eta non aurkitzen dugun, ez? Piskat, goiz guztian badago hor galdera bat zintzilik edo, ez? Abiaburua jardunaldiek hori dute, ez? Ertzaren ideia, ertza zerrote den, erdigunerik baote dagoen, zer marrazten den horrez. Ze mapa mental dakarkigun. Baina, nik lehenengo galderan, beraiei pasatu nian lehendabiziko galderan ala idatzi nun, eta esango nuke, euskalgintzan orain arte behintzat, erdigune baten pentsamentua edo irudikapena behintzat badagoela, ezta? Eta uste dut, erdigune hori nolabait, zonalde gorria, ez, aipatu da goizean, hau da, nolabait euskara ardatzekoa den lurralde guneetan kokatzen degula. Ez nuke nahi hori inorentzako baztertzaile izaterik, iruditzen zaidalako bizi esperientzia batzutarako bide badela. Eta alde horretatik, hemen zaudetenetako bi, euskalgintzako diskurso nagusi horren arabera behintzat, ertzetakoak zaituztego. Tafailakoa, nolabait, gipuzkoar zentrismo ere esan izan zaio, ez, askotan, mapa mental horren marrazketari, ez da. Eta, pixka batzuek, ertz horietan. Baina, bai ziur aski, beste kontzeptu bat goizean atera dena, eta nolabait zuek ere hor zeitzakegu, euskara etxetik ez jasotakoena, hiztun berriena, oso zalantzagarriak baita ere zera horiek, baina hor zaudete ez, kokapen horretan. Orduan, lehendabizizue bioi eskatuko nizueke zein izan den zuen bizipena, ez? Zein izan den euskararekin daukazuen harremana, zer eman dizuen, ezer kendu dizuen, gatazkarik sortu dizuen. Pixka bat, autobiografia linguistiko bat, ez? Erantziko bazinateke pixkat, hizkuntzarekin baino euskararekin izan duzuen harremanean. Garazi, zuk nola kokatzen duzu zure burua, euskararekiko harreman horretan? Eguerdion, denoi. Niretzat, zuk esan duzu Tafailatik nator, kontra inen dizutze nik euskara etxetik jaso nuen, ama helduaroan euskaldun duzen, eta niri txikitatik euskara eta gaztelania eman didate. Eta niretzat Tafaia bihurtu zen periferia edo zuk ertza hemen aipatu da, Iruñera ikastera joan nintzenean, lehenago etzegon periferiarik. Eta hain zuzen, bere burua erdigunetzat edo erdiguneagotzat daukatenekin harremanetan bihurtu nintzen ni periferiko. Eta hori nabarmendu egintzen Donostira ikastera joan nintzenean, orduan ja izan zen exotiko ere bai.
Eta bete akordatzen izalako gaiekin, Jose Mari Esparza katazun artikulu bat Nafarroa oinezen arira, eta faian egintzenean, egon zen kazetari bat, esan zuna, hain urrun egonda ere, jende hau mitz bildu du Nafarroa oinezek. Eta orduan, hoxe ez, urrun nondik mintzatzen garen, nondik egiten dugun diskurtso hori. Eta bestetik, aipatu da lehenago ere, baina, buelta handi bat behar du zentroek, pluralean, periferiek, eta bar, eta zalantza baitut ere, gaur egun non den euskara ardatz, ez? Non ez bakarri geografikoki, baizik eta ze sektoretan, edo zer eremutan den ardatzek esan nahi duenean, edo zentrok daramanean, bare barnean, erabaki gune eta botere gune izatea, ezta? Eta gainera, egia da, ohiko kontzepzioaren arabera, ohiko Mirenen ikasleen irudien araberako hori ez, barre egin arazi diguta, eta giaz barregarria litzateke horrek ondoriorik ez balu, baina baditu. Eta orduan, kontzepzio horren arabera gehiengoa da periferia. Esan nahi dute, Nafarroa periferia da, eta Ipar Euskal Herria zer esanik ez, eta Bilbo eta inguruak, eske hori, edo Araba ez dugu aipatuko, simbolikoki hutsaren urrengoa baita, naiz eta gero praktikan bat egiten ez duen, orduan zertaz ari gara, zentroaz ari gara, zer da Gipuzkoa, gaur egon, gaur hemen zentroan gaude, Donosti eta inguruak da zentroa, edo, horrek dakar oso ikuskera mugatua, oso murriztailea, eta parte ez du bat ere maniobrarako tarterik uzten. Bai, pixka bat hiruki honetan horregatik da beste erpina nerea. Azken batean, konfigurazio hegemoniko horretan, mira, zue biok zeatelako ertzak, eta ez dugu nahitara ginola, baina ala gertatu da, ez da. Eta nerea markinarra izanik, ardatzeko erdigune, arnasgune, zentroa. Baina galdera hori da, batetik galdetuko dizut, bestei galdetutakoa, baina, hau da, zuzeu ere nola iritsi zaren euskarara, zer eman eta zer kendu dizun, zetentzio sortu dizkizun edo sortzen dizkizun, eta ea ertzekotasunik sortzen dizun inon, eta noizbait, arnasguneko oinordeko izateak. Kaixo, eguerdion, guztut galdera asko izan direla eta pixkanaka gerora erantzungo ditugula, baina, azteko errealitate asko daude arnasgune deitutako lekuetan ere, orduan gaur hitz egingo dut nire ingurutxotik, pixkat argi gera bedi aurreti asko justifikazio hau. Eta egia da euskara izan dela bai nire etxeko, bai kaleko eta bai ikasgelako hizkuntza, eta zentzu hortan mai ingurunen izenburuan euskararen gaiaren barruan naturaltasuna bazen ardatza, ni konstiente naiz, naizela ari zauri batetik hitz egiten. Planteatu zizaten momentuik esan nuen, lehenengo zegoen naiz mai inguru batean, eta ez min batetik, beste posizio batetik nator, eta hortaz oso konstiente naiz. Eta egian pixka bat, biografia linguistikoa aipatu duzunez, arbola genealogiko super labur bat eginez, uste dolako nire bi gurasoek bai representatzen dituztela arnasgunetako belaunaldi mota bi, nire ama eta jaio ziren hemen San Miguelen, eta gaztetan baserritarrak bi gurasoak, bakarrik euskeraz egiten zen euren etxean, baina une batetik aurrera herri industrializatuago batera joan zirenean, Urretxu Zumarra gara, gaztelania agertu zen euren bizitzetan, eta gaur da eguna, euren anai arreben arteko elkarrizketen 80% gazteleraz ematen dena. Nire aitaren eta kasuan, markinan jarraitu zuten bizitzen, landa eremuan, mugitu gabe, bi anaia Ameriketara joan zirenak izan ezik, zeinetako batek bere semeari ez dion euskaraz ezer erakutsi, orduan nik nire lengusorekin inglesez hitz egiten dut, eta beste inork ezin du hitz egin, ze ez dakite inglesez gure etxeko parte hortan. Honekin pixka bat esan nahi dudana da,
premisa ez dela gehiagik aldatzen Markinatik Gasteizera, hizkuntza ez hegemoniko baten biziraupenak ezin dela ahalbidetu hiztun kontzientziarik ez duten hiztunekin. Pixka bat hori da, horri, hori esateko. Hau da, erabileraren mantra horrek lasaitu gaitzakela eta hitz egiten da, eta dena ondo, baina momentu batean aldatzen hasten bada erabilera hori edo inguru sozial onerako hori edo egoki hori edo aldatzen badira egoerak, eta hiztun horiek ez badute, hizkuntza ez hegemoniko baten hiztuna direnaren kontzientzia aldatu egin daitekela. Eta nire beldurra da edo nire intuizioa da, ea ez ote den zailagoa kontzientzia horretara iristea arnasgunetatik. Pixka bat, sentimentu hori daukazen, ni unibertsitatea iritsi arte, Leioara joan arte, teorian bai, baina nire nintzen konstiente, benetan nire okelatan, euskararen egoera desberdin, ez da hori horrela da, eta zen iritsi arte Leioara eta ikusi arte idazkaritzakoak ez dakile euskeraz, kafetikoak ez dakile euskeraz, eta autobusukoak ere ez, esan nuen, ai ama, eta zuek hori ez badakizue, baina nik enekien, eta bueno, elkartu ginen Elgoi Barkoak Azpeiterrak eta bueno, ez, eskandalua, eta egunero haserre geunden, eta sekula, ez, munduaren deskurrimentua, gerora barre egin dut gure gu astoratu hartaz, esan, ingenua ez, pixka bat, baina geroagora, uste dut, bueno, eskandalagarria jarraitzen duela izaten EHUn idazkaritzan inork ez egitea euskaraz, pixka bat zentu hortan. Orduan, nire euskara bizitzeko moduan badaude bi kontra esan zentu hortan nire bikideekin konparatuta eremu sozial erosoago baten garatu da nire hiztun izaera eta nire izaera bera, orduan bai sentitzen naiz privilegio duen zuen aldean, jakinda hizkuntza ez hegemoniko bateko privilegio duen izatea dela itxuen erreinuan begi bakar izatearen moduko zerbait, baina naturaltasuna ardatz hartuta ni oso kontziente naiz gaur aulki hau zegoki dela zuen bion erdian, eta zuk esan duzuna ez pixka bat hiruron lana besa hizkuntza izanik, nik uste dut hiztun kontzientziara hortik iritsi naizela. Hau da, ez banitz bertsolaritzan edo letretan sartuko eta sartu banitz ingenieritzan, behar bada, enitzen kontziente izango eta izango nuke diskurso auskalo, diskurso klase, nahiz eta euskeraz hitz egin markinan egunero. Pixka bat. Osondo. Goizean Mirenek spoiler pixkatin digu. Nik proposatu diodan urrengo galdera da, esaten dugunean, hau bai euskalduna, edo hau bai euskaldun jatorra, edo hau bai natuala, zer datorkigun burura. Bueno, eske ja, ezakit egin dugu lanketan dia, ez zait iruditzen orain, bai, ezakit. Nik panorama ikusita niretzat euskalduna egiten duena, berdintzait jatorri izan zenez, edo non sortua den, ez? Da pixkat igual Ibaik aipatzen zuen termino preskriptiboago horretatik eta erabiltzen duna, eta ez badugu aldatzen ja euskalduntasunaren imaginarioa, euskaldunaren imaginarioa beti izanen da euskararen kalterako, eta bueno, ja aipatu da, eta egia da badaudela erresistentzia franko oraindik, eta badago ere bai bertan goxo bat berezitasunean eta txikitasunean. Eta horrek ez duelako eskatzen bestelako ardurarik eta bestelako urratsik, ez da, baina oso beharrezkoa da Mirenek aipatu bezala aldatzea hori. Bai, ez dizut zuri ere errepikatuko galera, baldin eta espaldin badokazu beste marrazki oso diferente bat, hau da jatorra, hau da natuala, hau da euskalduna esan da. Hau bai euskaldun jatorra eta hau bai bertsolaria esan da, antzerako gizona datorkit, baina egia esan goizean Mirenek ez du esan zuentzako zein da euskaldun jatorra, esan du zein da hiztun ona, ez? Eta nik agian guk aurretik jatorra genukalako, ona esan duenean beste zerbait hasi naiz pentsatzen, eta esaten nuen, hiztun ona, agian hori da bilatu behar duguna, hiztun onerantz ez hiztun jatorra, ez parean kike ez egoen, hiztun ona, kike, hemen, ez edo, hiztun ona asko duzkagu gure inguru, baina jatorra hori da, esan duzuna, beste norabaitera garamatzana. Epatu duzunean tituloa polita zegoela zerbait esatearren, ez? Nik ikusi nuenean izenburua on eta txarbidetik, esan nuen, ke horror, ez? Jarraitzen dugu hor, edo
badakitzala modu bat heltzeko, baina esaten dut oraindik ari gara, termino moral hauetan, bai. Baina funtzionatzen dute oraindik? Hori da, nik ustet ez, oinarrizko kuestioa, funtzionatzen dut, indarrean dauden, funtzionatzen duten, eta eragiten ote diguten geure euskalduntasunak eraikitzerakoan esatera nindoan, baina batez ere praktikatzerakoan, ez? Hori galdetu nahi nizueke, ez? Zeni ere, naiz eta etxetik izan euskalduna, behasaingoa, goierritarra, goierriren mito ere desiraiki beharko dugu, noizbait, adiez behasainik oso desberdin ikusten dut ingurutik, ez? Baina oso urrun ikusi izan du naiz beti euskaldun jator horretatik, eta traba egin dit neri ere, ez? Nere bizitzako hainbat momentutan, baita euskaldun izateko eta praktikante izateko ere. Zuei ere gertatzen zaizue alakorik, jatortasun edo natualtasun eredu horrek traba egiten dizue, edo noizbait esan duzue, paso, ez? Edo ez da molestagarria. Lotuko dut, honen beste ertz batekin goizean ere atera dena, bai Mirenen hitzartzetik eta gero Agurtzanek eta egin dituzten ekarpenetatik, eta da, nolabait, eta igual hiztun onarekin lotzen da, nolabait ez, hau gehiago jatortasun edo estereotipoarekin, baino hiztuntasunarekin berarekin. Nolabait, nolako hiztun moduan izan zarete irakurriak. Ikusi dudalako, eta uste dut ikusten ari garelako, badelako joera bat gazten artean, nolabait, berriro ere euskalkira edo dialektora itzultzekoa eta aldarrikatzekoa, goizean Mirenek aipatzen zuen autentifikazio horretarako bide moduan. Zuek alakorik bizi izan duzue? Hau da, ari naiz bereziki Uxu eta Garazirekin, euskalkirik ez izateak edo nolabait hizkuntze moduaren estandarre ereduan bertan marka hori ez eramateak nolabait beste erabatera irakurriak izatera eraman zaituzte edo sentitu zarete ez hain euskaldun gisa irakurriak? Zakit, betianik izan dut estandarra eta unibertsitatera iritsi arte ez dut nafarrera edo, guk ere badaukagu gure euskalkia, esanen dut, baina, besteekin harremanetan unibertsitatea arte ez naiz izan. Baina, dauka lotura ere atxikimendu afektiboarekin eta irudikatzearekin eraikitakoa faltsua balitz bezala, faltsua, lotura hori. Azkenean, ez genuke inoiz esanen zubi bat ikusi eta zubi hori faltsua denik, eraikitakoa izanik ere eta estandarrarekin lotura hori egiten dugu, batua gauza eraikia da eta beraz faltsua eta iruzurra da, hori zozokeria galanta da. Eta gain dituta izan beharko genuken ere beste bat, ezta. Eta gero, batzutan alere hortik iruditzen zaitez dela beste euskalkia estandarra versus estandarra baizik eta dela ere erregistro kontu bat, ez da bai da gehiago dela erregistro arazo bat, esaten da batuaz dela oraindik hizkuntza nazionala umorea egiteko adibidez eta bar, orduan badauzkala ertz gehiago iruditzen zait. Beste ertzaren bila, jongo gai honetan, orain, zuk nerea baduzu euskalkia ere, ez? Edo baduzu,
nolabait, aldarrikapen hori egiten dutenek, kotoiaren proba hori pasatzerakoan, besteak baino txukuntxeago aterako zinateke. Zuk sumatzen duzu zure inguruan, edo zure inguru izan daiteken, zure inguruetako bat den horretan, autentifikazio horren premia eta zergatik bilatu ote dezaken, batez ere belaunaldi berriek, zergatik bilatu ote dezaketen autentifikazio prozesu hori, ez da? Bai, nik uste dut dala pixka bat lehen esan dudanaren iztun kontzientzia falta hori manifestatzen da baita ere zure erregistro estandarra ez errespetatzen, zure hizkuntza ez dominatzen, ez idatziz, ez irakurriz, pixka bat bada kontzientzia falta nire ustez hor badago eta egia da euskalkidun herri askotan gertatzen ez zerbait dela. Nik gogoan dut, lehen ere Mirenek aipatu du egako azterketako kontu batez, eta gure gelan, DBH laun edo batxilergoan etorri zenean irakaslea egako azterketako emaitzekin, eta batean gure klaseko 8 edo 10 gehiena mutilek ez zutenean gainditu, egontzen alako, isilune moduko bat, gero estali zutena barrez, gizonkeri kutsuz, pixka bat, baina batez ere zegoen tristura bat, eta batek esan zuen, geratu zen horrela eta esan zuen, baina orduan zer dakipa, ez? Ez badakit euskeraz, ez badakit erderaz, ez badakit inglés, ez badakit frantzez, dena suspenditzen zuen mutil, zen baserritarren seme bat, dena suspenditzen zuena, baina euskera zen berea, ez? Eta berari ikusten dut, gogoratzen ez, segulako mina eman ziola momentu horrek. Kontu da, min hori nola kudeatzen den. Kudeatu behar da, nire ustez esan ez, bai, zu badakizu euskaraz bizizara, daukazu oso, tradizio ederra, baina ez dakizu euskaraz zuzen idazten. Eta orduan, oraindik ez da, iztunona, badaukazu zer ikasi ez, kontu da hori askotan horrela abordatu ordez, abordatzen dela, egako ez da euskera, nirea dagoen euskera bakarra, euskalkia daunena, inork ez dit esango niri ez dakidanik euskeraz. Pixka bat zentzu hortan, da nik uste dut euskalkidun herritar asko gongarela puntu hortan, nire bezaroan, ume edo berandogo, eta asko bakarraitzen dute, eta malez. Eta ni pixka bat konturatzen zara bideokerretik zoazela, entzuten dizunean diskurso berbera, euskalkien aldeko diskursoa, oso euskal herritar espainolisten ahotik, ez? Aino Arteta bat batean esaten ez benetako euskera da, nire amonak egiten zuena bere sukaldean Tolosan, eta ez orain dagoen artifizio esan duzu, Ainoaren talde berean dago, ez? Edo horrek pixka bat esnarazten zaitu. Eta pixka bat, landa ere muaz ari garen ez edo, ari nezen ez, pixka bat sumatzen dut baita ere euskaldun zaharren artean frustrazio moduko bat egon daitekela, behar bada eurek, begian belaunaldi zaharragokoek, nik ezain beste, baina erabilizan dituzten hainbat esamolde, hainbat irain, hainbat kontu, batean oso eremu murritzean erabili ditzaketela bakarrik konturatzen direan, edo lur hori pixkanaka murriztuz doala ikustean, badago olako frustrazio moduko bat, edo ez dakit, kanalizatu beharreko kontu bat, eta gainera berreskuratu beharreko hitz batu nire ustez gainera, ez dakit. Daukat nirerik ere penak eta minak eta deneti daukat. Eta daukat baita ere intuizio bat norbaitek unibertsitateko batek nahiko baluke ikertu, eta da, hiztun kontzientziera iristeko nire ustez garrantzitsua da kulturzaletasuna edo kulturarako sarbide erraz bat egotea. Eta ez nago oso ziur, landa eremuko herrietan, eta batez ere, esango dut baserrietan nire ingurua hori delako, badagoen kulturako sarbiderik edo ez. Alegia, nik euskaraz berbetan oso gustora entzuten ditudan andre gizon asko eta jende asko eta esamolde zoragarri asko dauzkaten persona asko, gero ez daude gaur hemen. Ez pixka bat, sumatzen ditut nigan bi mundu, bat nire etxea eta gero nire bizitza. Eta nire etxeko jende asko ez dut ikusten euskararen inguruko ez da beta, baina ez da ere beste ez da bai askotan. Ez feminismoan, ez da git. Badagor, tradizioari atxikitako bizimodu bat inguru hortan, ematen diena min pixkat. Hau da, gure etxean, liburuak erosi dituzten persona bakarrak, argi izan da, nire ama eta ni gara. Antzerkira joateko jorarik ez dago, musika entzuteko jorarik ez dago antzerkirako ohiturarik. Da oso jendarte
ba ezakik gehienez bertso saioak eta gero ja kirola, indarra, gizona, hau da euskalduntasunaren ikuspuntu oso esentzialista bat daukan jende asko sumatzen dut nire inguruan, tamalez, eta horre sortzen dit frustrazio moduko bat. Behin nire etarekin izanako elkarrizketa, haitxe, liburu bat idatziot, irakurri biko da, bueno, euskeraz da, orduan bapez. Nire eta hori izaten dizu euskeraz, eta nire eta espero dut nik agian liburu idaztegotan gazteleraz idatziko dudala, ze bere ustez, elegantziaren eta jakinduriaren hizkuntza hori da, eta hori da, iztun kontzientziarik ez daukan euskaldun bat. Eta horrelako asko daudela iruditzen zait nire inguruan. Bueno, nik ere bote prontoko intuiziotik, baina burura etorri zait, goizean, baina ez dut ikusten non dagoen, baina Ibaik Mirenen autentiko, anonimo, binomio horretan, hiritartasunarekin egiten zuen lotura, ez berak ziudadaniatik uste dute egiten zuela, baina bueno, ziudadania horretan zoritxarrez iria oso presente dago, ez, eta ez dakit, ez, dibortzio sekular hori arrastaka daramagu denbora askoan. Eta intuiziotik baita, esango nuke, sarbide kulturala ez ezik sarbide politikoa. Behar duela politikoa zentzu zabalenean, kontzientziaren hildotik. Bueno, pixka bat hildo beretik, baina beste gai batean sartuz, eta hizkuntzaren korpusarekin, eta hizkuntz ereduekin nola erabili, non sentitu eroso, nola eraiki geure burua hiztun moduan. Azken boladan, gazten eremutik oso sendo etorri zaigu euskainolaren aldarrikapena, ez? Badirudi azken bolada luzeko gertaera kulturala edo txilmafia izan dugula, eta hizkuntzaren aldetik oso diskurso sendo batekin datoz, ez? Euskainola, hibridazioa. Esango nuke horren aurretik ere badaukagula horretatik, ez? Euskadi gaztearen eredua esate baterako hor daukagu, eta gero egia da, gazte-gaztetxoak inguruan ditugunok hibridazio hori etengabe ikusten dugula, ez bakarrik euskararekin loturan, baizik eta gaztelera, inglesa, frantsesa, ez? Eta hizkuntza hegemonikoak ere, gaztelerak eta frantsesak adibidez, sekulako ardura dutela horrekin. Ari naiz TikToken, Instagramen, Twitteren, alako plataformetan egiten diren hibridazio horiekin guztiekin. Eta belaunaldi oso bat ja horrekin bizi da. Karo, galdera da, gurea bezalako hizkuntza gutxitu batek, nola eutsi diezaioken, ez? Hibridazio horri, ez? Frantsesentzat eta espainiarrentzat kezkagarria bada, geuk nola bururatzen zaizuen hori kudeatzeko modurik? Ze gertaera uste dut inpepinablea dela, ez daukala bueltarik. Batetik aipatu da txilmafia eta bueno, txilmafia da bat, baina usuek esan bezala badaude beste euskara hutsean ari direnak, eta gainera ez nuke esanen oso diskurtso sendoa daukatenik, baizik eta kategorikoa, ez oso baizere gaiek eurek esatzen dute, zuek eman diguzue guri halako boterea, zeren giaz orain esaten dugua eta behar bada esanen dugu be. Eta bueno, da errealitate bat, baina ez da errealitate bakarra dagoena Iruña herrian gaur egun, ez? Eta bueno, hori batetik ez nuke nahi ere zer hori biktimismoan, ez dramatismoan, ez zait iruditzen batzuk ari dira hibridazio hortan, beste batzuk ez, eta listo, ez da, eta bueno, ondorioak berak direlako, joan naiz beste mutur batera edo beste kasu batera, nola tuterako Nafarroa oinezen, Euskal Herrian euskarazek uste dut pankarta bat jarri zuen, esaten zuena erdara barra Euskaldun kaskarra. Eta orduan oso oso desafortunatua izan zen pankarta hori tuteran jarri izana, iruditzen baitzait diskurtso horrek ez diola erantzuten tokiko
egoeraren azterketa bati, batetik delako oso diskurtso esentzialista morala, eta bestetik erantzuten diolako bakarrik norbanakoaren alderdiari, ezta. Eta bueno, hori, beharrak eta tokiko egoerari begiratu behartzaiola, eta hizkuntzaren erabilera lehen aipatu da Martínez de Luna eta beste ikertzaile batzuk, eta behin da berriz esan izan da erabileran mikrosoziala, makrosoziala eta barrak daudela, eta alderdi horiek aldatzen badira, diskurtsoak ezin du bera izan, ez? Eta, bueno, ondorioak berak direlako, baina beste kasu bat aipatzearren. Zerbait erasteko, Nerea, bai? Nire pixkat garazirekin igual gertuagoa, da, konstiente naiz leku askotan hibridazioa dela modu bakarra euskaraz zerbait sorteko, da agian hori edo ezerrez, edo gaztelania purua, edo frantses purua, orduan, zentzu hortan, da poza eta miresmena autopolitiko hori egiten dutenekiko, baina bestalde agian konstiente izan da, hibridazio hortan, bueno, hori baldin bada gure autopolitiko sendoa, galtzeko guztiak euskarak dauzkala. Oda, ez da, erdarak ez du galduko euskararen onerako, oda, hor joango direna galtzen, joango dena galtzen euskara izango dela, eta lehengo batean, Uxol Berdek aipatzen zuen hitzaldi batean, ez dakit Panza de Burro irakurri duzuen autore kanariar baten liburu da, eta dago, bueno, neko dialekto kanariarrean edo idatzita, ez? Eta galdetzen zuen Uxuek, hau egin dezakegu euskaraz? Eta oraindik, nire ustez, ez? Ze oraindik idatziko banu markinarrez liburu bat, oraindik ari naiz arauaren kontra atentatzen, araua ez dagoenean aski sendo edo aski errespetatu, oraindik pedantetzat daukagunean erregistro batua, edo ez? Hau da, egon gaitezkela hibridazioaren alde eta gustatu dakigulkela pilo bat txilmafia eta beste hainbat, baina ezin dugula esan gero, ez dugunik ulertzen Miren Amorizaren basa. Edo, ez dakit, edo hori ez dela batua, edo aspergarra egiten zaite ez dakit zeinen izkera batua. Hau da, pixka bat hori konstiente izan da. Bai, transgresioa eta apurketa desberdinak direla joko zelaien arabera, ez? Hori da. Orduan, bueno, apustu politiko oso bezala ez nukela inoiz aukeratuko hibridazioa. Baina, aldi berean jakin da, egizan behar dugula malguak artistekin eta iztunekin, da gogorrauak politikekin. Ze gero, Andu Lertxundek aipatzen du, itzuli zuzu begiakien, burokrazierari ez diogu beldurrik. Hau da, trenak orain burutuko du bere irteera idazten dugu karteletan, ez, gaztelania delako elegantea eta bere moldetan saiatzen gara gure konplejuak ez dakit gutxitzen, horri ez diogu beldurri, baina gero eskandalizatze gaitu txilmafia, ez, pixkat, horreka. Bueno, galdera txanda honetan, atera den ideia bat uste gaina 3 erabili duzuela, ez? Askotan, zenbat jartzen dugun hizkuntz gaietan, hizkuntz gatazketan, hizkuntz politiketan, hizkuntz autuetan, norbanakoetan begia, eta zenbat azten zaigun testu ingurua eta kolektibotasuna, ez? Honetan denean. Bai, izan garazi bai. Bakarrik aztu zait esatea ere, eta zuei entzun da akordatu naiz, iruditzen zaila utzi beharko goniokela ere euskarari hainbeste pisu jartzeari, ez? Alde guztietatik, orain egon da, ez, artikulu bat ere bolo-bolo irakaskuntzan euskaran arira, eta orain maten du euskara dela burgesken kontu bat, baina aldi berean gehitzen dizkiogu balio eraldatzaileak euskarari, eta izan behar du hau, eta izan behar du beste, eta ezin zaien beste pisu jarri, berriz ere, ezin du izan, ezakit, orain garbia izan behar du, purua izan behar du, ere prestagon behar dugu zikintzeko. Oso ondo. Denborarekin ja hurbiltzen ari gea, ez? Abia buruan jarritako mugara, baina azken galdera bat, edo azken gai bat planteatu nahiko nuke.
Ez da kasualitatean ez zaudeten hirurok emakumezkoak izatea, hain justu gero eta gehiago ari da lantzen soziolinguistikatik, hizkuntza antropologiatik, sexu-genero sistemaren eta hizkuntza hautuen arteko harremana. Eta pixka bat autentizitate eta abiaburuko euskaldun ontxar, epai moral, estereotipo hain trabatzaile izan daitezken hoietara itzulita, badago, hainbat ikerketa egin dira, baina badago bat hontaz asko esaten duena, eta nola baita euskaldun on hoiek, edo ustez, diskurso zentral hegemoniko estereotipo nagusi horretatik abiatuta, Arnasgune edo Gipuzkoako zenbait eremu lirateken toki hoietan egintzen ikerketa bat bertako gaztek zenbaterainoko etorkizunera begira ea ikuste ote zuten beren burua toki hoietan bizitzen, ez? Eta mutilen ehuneko handi batek baiezko esaten zuen, herri horretan ikusten zuela bere burua eta bere seme-alabena eta bere etorkizuna, eta aldiz nesken gehiengo handi batek eta maskulinitate hegemoniko horren arau eta eredua betetzen zuten mutil askok herritik kanpo ikusten zuten beren burua, ez? Nolabait lotuta daudelako gune hoietan maskulinitatearen eraikuntza jakin bat eta euskara, ez? Euskara horretarako tresna delako. Zuek sumatzen duzue alakorik, ikusi duzue? Ni oso interesantea egiten zait, intersekzionalitatearen ideia eta bar, baina igual Arnasgune nik ez dut zagutzen orduan Arnasguneko norbaitek erantzun dezala. Nerea. Barkatu baino, Arnasgunetakoak ezagutzen dituzue, ez? Egia esan, emakume bezala galdera hori erantzutea baino, agian heldu nion batez ere maskulinitate ez hegemonikoi, orduan honitzen nire kuadriako lagun eta mutil eta homosexual eta denetik, baina batez ere galdetu nien mesedez ze iritzi daukazu hontaz, eta esan zidaten, oso interesgarria, eurek ez zutela jartzen marika bezala opresioa euskerarengan, baizik eta gehiago lehen esan duena pixka landaremuko herrien tradiziorako joera eta herri txiki baten azkenan zure erabaki denak dira oso publikoak, zure janskera aldaketak zure bikote, umetatik ezagutu zaituzte eta zara, ez dakizeinen, semea. Orduan, hasi ginen egiten zerrendak moduan eta egia da heteroon bikoteen zerrendak eta homosexualen bikoteen zerrendetan gurean ez dagoela erdalistunik, eta eurenetan, agian euskalistun bat, eta 7 erdalistun. Kopurutan oso esageratu zen, gero Grinderra aktibatzen duzu markinan, eta agertzen zaizu lehenengoa igual, galdaka hona agertzen da, edo lehartibai barruan agertzen direnak argazki gabe, badago, soziologia hori badago, zentzu hortan, eta esaten zueten, euretako bate, eurek urtean zehar joaten diren manifestazio denen artean, ekainaren 28ko Bilbokoa dela euskeraz parte hartzen ez duten bakarra, edo euskerarik ez dagoen bakarra, eta euskarazko leloak esan, eta inork gutxik jarraitzen dien bakarra, orduan hor, esaten zuten argita garbi euskaldunak ez gadela borroka hortan oraindik referente, euren ustez. Eta gero, azkenean laburpena zen, heterok badauzkagula privilegio batzuk aukeratzeko bikote euskalduna, eta eurek esaten zidaten egin behar duten dituzten txek denen artean gustatzea, ez dakit jatorra, ez dakit papan euskalduna eta gaina ideologia berdina eta ez dakit zer, askotan euskera kanpoan uzten dutela, ezin dutelako bestela, eta gero Grinderraren barruan hizkuntza nagusia gaztelera dela askotan, eta gauza kurioso bat zegoen, eurek armairurago zeudenean edo, batuan idazten zutela, euskalkian ordez, euskalkiak salatzen duze herritako azaren. Zeuden pila bat kapa elkarrizketan, orduan, karri ditut, hilbo gauza, eurek izan zizkiaten. Alegia, krusona, la krus euskalduna. Hori da, krus alduzuna. Alduzuna.
behinora ona iritsita, eskerrik asko, eta bueno, zuen txanda. Anekdotikoki asko gustau jata nerean ariketa, eta geratu jata dudia ariketa hori bera, marikekin esan dozu egin dozula inguruan. Bolerekin izan ez gero uste dut beste energia potente bat dagoela ontsa bertan, eta hizkuntzak hori ere ez da kasualitatea izango igual. Boleretan justu hizkuntza ari da beste leku bat hartzen, eta beste... Incluso nokaren berreskurapena boileren sektoretan, gero marika sektore batzuk elkarri noka hitz egiteko erabakia, bueno, berez, uste dut, urrengoan, eure nagotik. Urrengo harik eta urrengo urterako harik. Hoi ere geografian arabera? Zan nahi dut, hemen inguruan? Hemen... Donosti, osea... Hori da, bai. Baina, justu ekarrita... Eskerrik asko, arnaz hartu horren. Ni periferien gainean eta identitateak ere, eta ni Gipuzkoanoa naiz, herri erraldun du batekoa, eta herri erraldun bateko auzo migrante batekoa, eta euskera etxan jasoa. Zergatik esan nahi dut hau, ze beti, aipatzen, alde batetik gipuzkoar zentrismoarena guk ere sufritzen dugu, hori, ze eredu bat dago norbaitek asmatu duena, eta euskaldun gipuzkoarrak ere jasatzen duguna. Eta bestetik beti hitz egiten delako, hau da, euskaldunak etxean jasotako euskalduna multzo bat izango balitz, homogeneoa edo erdi homogeneoa, eta ero etxetik kanpo jaso dutenak ere multzo homogeneoa izango balitz. Behan, nik uste dut ere bada garaia hitz egitea euskaldunak, etxetik jaso dugun euskaldunen identitatea nola txoke egiten du euskaldun autentizidadearekin, eta baita periferia, hitz egiten duzu Tafallako periferia, baina nik nire osoan ere periferian bizi naiz Gipuzkoan eta nire herrian, ez da? Hau da, eta ez da berdina Errentekoa, Irungoa, Lasartekoa izan, edo Oiartzungoa, edo Zereinekoa, edo alako bat. Eta hor bai ikusten da, nik uste dut, hor badago konpondu barreko zerbait, ez da? Zein da euskaldun eredua, justo gu ez gara euskaldun eredua, ez da? Hau da, nire auzoko euskaldunak ez gara. Eta kaso bitxiak ematen dira, zendik gertatu zait, Oiartzuna joan euskaraz hitz egin eta jende erderaz erantzun zu Errentekoa zarelako eta Errentekoek ez dute euskaraz hitz egiten. Eta zu euskaraz hitz egiten ari zarenean, ezta? Edo Lasarteko batei esatea, euskalduna zara eta Lasartekoa. Edo Irundarrei zer esanik ez, ezta? Eta nik uste dut hor ere badago halako mundu bat, ez dela bakarrik euskaldunak, euskaldun zaharrak eman dezagun eta euskaldun berriak, baizik euskaldun zaharren artean daude euskaldun zaharragoak, eta gero daude bestelakoak ez. Eta nik uste dut hor periferiak hitz egiten dugunean, euskaldun marrun periferiak eta guzti hori, ezta? Nik uste dut hor ere eztabaidatzeko beste zabalagoa da, eta ni oso interesgarria izan da gaurkoa, ze gauza hauetaz gogoeta egiteko eta nolaite bideak, eta beste gauza bat, amaitzen dut, aurreko mai inguruan hitz egin da migranteak edo kanpotik datozenak, baina ere badago beste kontua, ze hori gu ere bizi dugu nire auzoan eta nire eskola nazional katolikoan bizi izan dutalako, da zer gertatzea bigarren generazioarekin eta nola identifikatzen dira. Eta gaur egun nik ezagutu ditudana nire eskolakideak ez ziren baskoak gu ginen, ez euskaldunak, baskoak. Ze beraiek ziren Estremeñon seme alabak eta baskoak ez egiten oso ondo nungoak diren. Gaur egun gertatzen da emigranteen izan daitezke Senegal darrak gurasoak, txinatarrak, arabiarrak, peruarrak,
baina beraiek ez dira euskaldunak, eta gaina euskeraz dakite. Eta orduan, zelako konsiderazioa ematen zaie beraiek, ez? Jarraitzen da esaten, hau ez senegaldarra da, eta ez bere gurasoak dira, da bere euskalduna da. Nik uste dut horre bigarren generazio horretan, ere gogoeta bat egiteko modua. Eskerrik asko. Ipatu hasierakoarekin, nik ez nuen nahi zapaldu metroa piztu, inondik inora, eta ez naiz, gainera, hain zuzen etorri naiz esatera, bai, eta biztan da, ez dala gauza bera euskalduna edo asko erresistentea izatea hemen, edo Laguardian, edo Funesen, ez? Eta, horrekin bakarrik nahi nun zehaztu hori. Bai, ni beste jabe hitza hartu nahiko nuke eskerrak emateko hiruei eta, lauei, egia esan, ze oso interesgarria intzait mai ingurua, iritzait gauza interesgarri pilo batek araitu zuela, gai berri pilo batek araitu zuela, eta beste hoi meriturik endu gabe ez aurreko mai inguruari ez gure hitzartzeei, uste dut oso beharrezkoa izan dela, eta baita ere alde hortatik zorionak antolatzailei ere, ze batzutan badirudi gazteak, emakumeak eta bestelako ertzak antolatzen ditugula edo ekartzen ditugula, pixka logika batekin gehitu emakumeak eta astindu eta errezeta mejoratzen duen horrekin. Eta iruditzen zait honek utzi duela argi ez dela mesede bat egiten diogula gure buruari edo ekartzen dugunari, bezik eta entzun dute beharrezko dela lako diskurtsoak. Eta bereziki jarri nahiko nuke harreta gazteen diskurtsotan, ze ari gara, lehen umei buruz hitz egiten zen bezala, Ibonek esan den zera hortatik, orain gazteak dira eta gaztei buruz ezakigu ezer. Eta gaina gero eta gutxiago, ze gero eta zarragoa gara. Eta itxen behar bali madugu, tesia bukatu arte eta akademian posizio bat eduki arte, horri buruz hitz egiteko, hori, ez dagoela soluzio hori gordan, beste gabe, eskerrik asko, oso interesgarria. Bai, ni guztiz bat Mirenek esan duenarekin, egia esateko intzait izugarri interesgarria, bai? Eta nik gogoeta txiki bat egin nahiko nuke erabiltzen dituen terminoen inguruan eta hori ez, eta ibide txikitsu bat egingo dut, ezta? Euskararen apur bat estandarizazio prozesuan eta horretan guztian txartu dugu lehenengo kontzeptu bat dena zuzena, bai? Zuzena kontzeptua txartu dugu, eta zuzena Euskara batuaren eraikina handia eginda zuzenaren ganean, ez? Hau da zuzena, hau da idatzi behar duguna eta bar, ez? Gero bapatean agertu zen jatorra kontzeptua, bai? Jatorrak nolabait, bere momentuan Ibon Zarazolak ere zuen, da gero beste hainbatek, bai, instituzioetatik etorri den klasifikazio bat izan dela, esan nahi dut. Eta niri oso kezkagarria iruditzen zait. Jatorra da hain zuzen ere naturalarekin, benetakotasunarekin lotu dena, orduan euskara egin behartzen, berizi behar ziren zuzena eta jatorra, eta kontzeptu horiek guk eraiki ditugu, eta guk egin ditugu, hiztun jatorrak eta ez jatorrak, zuzenak eta ez zuzenak, eta barrez. Eta orain zartu da iberridoa, bai? Eta nik esango nahiko nuke hizkuntza beti dela iberridoa. Beti hitz egiten du modu iberrido batean, bai? Gure amomek ere hitz egiten zuten modu iberrido batean, eta guk ere bai? Eta igual hor esan dena ez, ze garrantzi ematen zaio horri ez, iberridotasuna ematen zaio garrantzi handia porismoari ematen zaiolako garrantzi handia, ere bai. Orduan, diot, apur bat igual kontzeptu hori, eta hori nolabait arrisku bezala, eta kezka iturri bezala, eta planteatzen malin badugu, lehenengo ematen diogu dimentsio bat, agian, ez duena, bai? Eta gero, ganera, hizkuntzaren naturaren kontra ere bagoaz, esan nahi dut, bai? Ez da aldarrikapen bat egiteko aldarrikapen bat egitean ere asmoa, bai?
baina bai nolabait hori ez, osea, fantasma berriak, bai, ez asmatzeko aldarrikapen bat, bai. Nik alare, eta gehiago galdera bezala planteatzen dut, ez da gertatzen ari ala ere fantasma sortu dela salvazioaren ikurra eman zaiolako. Zanet, bi aldeak ezote dauzkan, kontu honek, naiz eta egia da, ez da gauza berria, hizkuntza guztiak elkarrekin hasten dira, zorionez, igurtzitzen dira, hori da bizirik daudenaren seinalea, baina badaukat, eta igualdan ere impresio huts bat, nolabait, bueno ez, ziklikoki sortzen zaizkigun krisi eta, oraingoan bai goazela zulora eta ez ote den pixka bat hortik etorri salvazioaren bai, hori ez dakit nik beti dut gogoan Bilbora joaten nintzenean Merkabilbao zaharretan gogatzen duzuen Merkabilbao txiki horietan, bai. Eta joaten ziren Merkabilbaotik Bilbora, Basauriko Merkabilbaotik Bermio eta Kostaldeko zera saltzaile guztiak, ez da? Ja, 9etan ja amaituta lana Merkabilbaotan da etxera. Eta ni, betik nahiko harrituta dut nintzen, erdeatik erdea euskerara ibiltzen ziren etengabean, baino etengabean, eta ni, bueno, pues hori etzen etxeko ditudan, edo etxeko ditudan ere, errea pasatzen zen, baino ez modu sistematiko hortan, ez? Osa, esan nahi dut, hibridazioaren zera beti izan da, eta hizkuntza elebiduna den testuinguru batean, hori batzuek gehiago dute eta beste batzuk gutxiago. Osea, existitzen den zerbait da. Ez da salbatzeko, ezin da planteatu inolaz ere, hobeda hori egitea, beste zer egitea baino, zentzortan esaten duzu, pues ez dakit, nik ala ere pentsatzen dut hobedela, horrela egitea, beti erdea eta egitea baino, bai? Baina ez da, desde luego, ipintzen dugun eredua, osea, ez da ereduarria, nola baita esateko, baina ez da kezkagarria ere ez, nire ustez, bai? Eta gero da gian zein baimentze zaion hibridazioa, ez? Igual, hori da, nik markinan pasta dientesa esan dezaket, sentitu gabe nire euskalduna tasuna erasotua edo zalantzan jarria, baina behar bada, eta fallako batek bere burua euskaldun zuzentzat izan nahi badu, agian askoz presio gehiago jartzen dio bere buruari, ez hibridatzeko edo, ez? Azkenan pixka bat lehenko, labela daukazu. Eta labela daukanak erabiltzen du periodikua eta hori da jatorra. Bai? Baina labelak ez daukana esaten du periodikua eta, claro, eske euskara ez du ondo kontrolatzen. Horren badauzkagu bai, zera ez, irizpide ezberdinak erabiltzen ditugula hortaz ere gogo eta egin behar du, hibridazioari buruz egiten dugunean. Bai, bueno, eskerrik asko denoi, eta ziurazki denok ere nahiko ertzetako garela, ez? Edo denok nahiko erdigune baita ere. Eskerrik asko.